eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Jainko gure jauna, lurreko gauzen balioa, zure legeari begiratuz neurtzeko agintzen diguzu. Egizu San Francisco Borja, zure serbitzari leial eta zintzoaren eguna ospatzean, ikas dezagula ez dagoela lurrean, zure zerbitzuan emandako bizitzak dakarren poza bezalakorik. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Joben liburutik, Jobek honela esan zuen, errukinitaz, errukienea eriskideok, jainkoaren eskuak jo naueta. Zergatik erasotzen didazuen jainkoak bezala, eta etzerate ni laidotzea zasetzen. Ai, idatziak balira nere hitzak, ai, liburu batean jarriak baleude, burdinezko ez denez, berunean, eta betirako ezarriak harrian. Nik badakit nire salbatzailea bizi dela, eta azkenean zutituko dela lurraren gainean. Nire larrua galdu ondoren, haragirik gabe ikusiko dut jainkoa. Neronek ikusiko dut eta ez bestek. Nire begiek ikusiko dute, bihotza urtzen zait barruan. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jaunaren oltasuna ikusi dut bizien lurrean. Jauna nire deadarrotsa entzun ezazu, errukizak izkit eta adin azazu. Jaunaren oltasuna ikusi dut bizien lurrean. Zuk esana bihotzean dut entzuten, bila ezazu nire aurpegia. Jaunaren oltasuna ikusi dut bizien lurrean. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan jaunak bere 72 aukeratu zituen, beste 72 aukeratu zituen, eta bere aurretik biali binaka, bera joatekoa zen herri eta auzo guztietara. Eta honela esan zien, uzta ugaria da, baina langileak gutxi. Egin beraz otoitz usta jabeari, bialdi zala langileak bere ustara. Zoazte, begira, arkumeak otso artera bezala bialtzen zaituztet. Ez eraman zeurokin, ez dirusakerik, ez bide zorrorik, ez oinetakorik, eta ez gelditu bidean inori aurre egiten. Etxeren batean, sartzen zeratenean, hau izan bedi zuen aurreneko hitza, pakea etxe hontan. Eta han pakezko jenderik bada, haien gainean kokatuko da zuen pakea. Bestera berriz, zuen gana itzuliko da. Etxe hartan bertan egon zaitezte, jan ezazue eta edan daukazutenetik, zor zaiota langileari bere saria. Ez ibili etxez etxe, herriren batean sartzen zeratenean, ondo hartzen bazaituzte, jan ematen dizuetena. Sendatu hango geixoak eta esaiezue, hurbildu duzue jainkoaren erreinua. Baina herriren batean sartzen zeratenean, ondo hartzen ez bazaituzte, atera zaitezte haien enparentzetara. Eta esan, honetan itxatsi zaigun hautsa ere, hor astintzen dizuegu. Baina jakin ezazuen, hurbildela jangoikoaren erreinua. Egia esan, egunura eramangarriago izango zaio Sodomari halako herriari baino. Jaunak esana. Gaurko evangelioan agertzen zaigu Jesusek nola nahi duen bere berri ona zabal dezagula. Denok,
ez besteak baino gehiago sentitzen geralako, edo besteak baino hobeak gerala uste degulako. Baizik eta jaso deguna altxor handi bat bezala ikusi behar degulako, eta altxor hori ez dezakegu guretzako bakarra gorde, baizik eta konpartitzeko borondate eduki behar dugu. Jakina, humiltasunez eta errespetuz beti, baino Jesusek nahi du bere berri hori denengana irits dadila. Eta gaurkoan, Elizak Borjako San Francisco ospatzen du hain zuzen ere. Eta bera, evangelizatzaile handi bat, apostolu handi bat izan duzan. Jesuiten hasierakoa. San Inazioren ondoren berehala, bere izan duzan hor, jesuitetan pertsona oso importantea, hasiera hartan. Eta, esan genezake, batez ere, edo bere apostoluaren parte handi bat, Euskal Herrian burutu zuela. Bera, etzen hemengoa, bera kanpokoa zen, uste Valentzia inguru hortakoa, Borgiatarrak, Borja, familia handi bat zan, oso importanteak, Espainiako handiak, Grandes de España, horietakoak ziren, eta bere edukazioa, oso edukazio importante eduki zuen gortean, eta beti handizkiekin, eta printzesa eta markesekin, eta olako jendekin, baina gero, bere bizia erabat aldatu zuen, eta hori dena alde batera utzi, eta bere bizi osoa modu sentziloan, modu pobrean, Jesusi eskaini nahi izan zion. Eta, esan dudan bezala, bere apostoladuaren parte handi bat Euskal Herrian burutu zuen. Hasieran, garai hartan, 16. mendean, jende askok ez zuen gaztelania entenditzen. Eta hasieran itzultzaile baten bidez egiten zituen bere hitzaldiak. Berak erderaz egiten zuen eta itzultzaileak euskaratu egiten zuen jendek ulertu ahal izateko. Baina denborarekin ikasi zuen ere berak euskeraz eta moldatzen zen, haiatu zen ikastera, 16. mendean euskera eta bere predikoak euskeraz egitera ere haiatu zen Borjako San Francisco. Bere hitz egiteko modu sulsua eta bihotz-bihotzetik ateratzen zituen hitzek mesede espiritual handia egiten zieten jende askori. Konbertsioak eta fruitu espiritual oso onak eduki izan zituen, horregatik, deitzen zioten Euskal Herriko apostolua bezala, apostol de las Vascongadas, hola jartzen zuten liburu zaharretan bere eginkizun guzti horietan. Gaurkoan eskatzen diogu, guri ere, eman dezaigula berak eduki zuen borondate hori, gure ingurukoekin, besteekin, jaso degun, merezi gabe jaso degun altxor handi hau, Jesusen berri ona, Jesusen fedea ezagutzekoa, besteekin konpartitzeko borondatea eta aukera izan dezagun. Eta egin dizagun orain gure eskariak eskatuko dugu, gaurko egun honetan sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten, eskale zaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki, Andres Zestau eta Manuel Goizueta. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eskale zaiogun jaunari. Entzun aita honak bihotzez egiten dizkizun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jainko ahal guztiduna, apalki eskatzen dizugu, Borjako Francisco Santua goresteko egiten ari geran eskaintzak
jainkozko zure ahalmenaren aintza adierazten duen bezala, eman dezaigula zure salbamenaren fruitua ere Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun betireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen ederraz, indar berria ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi argo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau, nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin. Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Manuel Goizueta eta Andres Zestau. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure zeruetan zera, zure izena, etorren zure reinoa, egin zure zeruak bezala horre
ekaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxan, hemen jangoikoaren bildotxona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
Jainko ahal guztiduna. Jaunak zeunen bidez, indar berritu gaituzu. Egizu Borjako Frantzisko Santuaren bideari jarraituz, izan gaitezela zure sarbitzari leian, eta maita ditzagula gure senideak, aspertu gabe Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guztiaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Cheers.